Miñan. 3. partea. 10. atala. Zuk maitasun pixka bat behar duzu, Ibrahima, esan zidan lagun batek. Persona bat aurkitu eta eskutik heldu, horrek lotuko zaitu bizitzara. Badakit, erantzun nion. Nik ere nahiko nuke hori, eta egun batean familia bat eraiki. Nire ilusioa handiena da. Baina orain ezin dut. Kezka gehiegi daukat gorputzean. Eta hala da, hemengo jendeak ez du sinisten, baina nik ez dut nire herritik abiatu nintzenetik maitasun harremanik izan. Ez dut bilatu, eta enaute bilatu. Tu zenploma. Basoan nengoenean, batzuetan emakume bat hurbiltzen zitzaidan eta galdetzen zidan. Ibrahima, joango zara guretzat hurbila? Nik noski erantzuten nion, eta joaten nintzen. Al nuen guztian ari laguntzen saiatzen nintzen. Baina zerbait ezin nuenean, ez, hori ez da posible, esaten nuen. Zuk buruan asmo bat duzunean zure bihotzak hori landuko du, eta horren bila abiatuko da. Baina ez baduzu pentsatzen bihotza mutu egongo da, eta gogoa ez da abiatuko. Beraz, egia da, nik ez dut bidean olako esperientziarik izan, baina horrek enauk eskatzen, jien ditu. Nik eskatzen hauen bakarra nire bizitza da. Noiz eta non ikusiko dut ama? Eta zer pentsatuko ote du hark ni ikustean? Buruan dudan bakarra hori da.